Instalazio elektriko eta automatikoak. Erdimailako ziklo honetako ikasleek ordu gehienak Oteitzako lehenengo solairuan jarduten dute. Zikloen ezaugarri nagusietako bat bere praktikotasuna izaten da. Honen eredu, adibidez, tailer elektrikoan, non ikasle bakoitza bere lan eremua izango duen, barneko instalazio elektrikoak eta industria automatismoak bezalako ikasgaiak landuko dituzte. Irudian, ikasle bat azaltzen da, kuadro elektriko baten muntaketa eta bere instalazioa gauzatzen. Ibilgailu honen gauzatze prozesuan berriz, elektronika, ingelesa eta eguzki instalazio fotovoltaikoak bezalako ikasgaiak landuko dira. Berez, teoria bai badago, baina betire teoria aplikatua. Bigarrengo mailan beste ikasgai edo modulo batzuk landuko dira. Makina elektrikoak, industria automatismoak, etxebitzetako eta eraikinetako telekomunikazio azpiegiturak, antenak sintonizatzen eta orientatzen, baita ere instalazio domotikoak, mugikor batetikan argiteria, pertsianak edo gailu desberdinak kontrolatzen. Bigarren maila, enpresa baten gauzatzen diren lan praktiken bidez amaitzen da. Ondoren, lan munduratzea edo ikasketekin jarraitzeko aukera duzularik. Beraz, animatu zaite. Zatoz gurekin!